Aupa, kaixo, bueno, gure bosgarren erronka ja prest dago, aurten, hemen, Ardantza Parkean beti bezala gure ginkana aukiko dugu, spinina hemen izango da, eta aurten, bueno, daukagun asmoa, intentsioa, aulki berezi bat, silla de senderismo adaptada bat lortzea, Ganguren mendi taldearen txat, lagunak dira, elkarte harremana hori sendotzeko, eta bueno, animatzen zaituzte apuntatxera, aurten polita izango da, eta taldetxo txiki bat Gorbeiara joango gara mendiko bizikletarekin, eta gero beti bezala, azkenengo momentuan, gure festaren amaieran egongo dira rifak, oroigarriak, eta momentu oso polita, gure gela txirrindulari amaitzeko urtea, eta gure umetxoei baloreak emoteko laguntza, solidarioak izan oso importantea dela, eta bueno, festa bat bezala maitzea gure urtea.